ikasturte osorako arduradunak 3. mailan. Bale? Orduan, irati daukazue, zuekin aritzeko 2 orduetan, eta alan. Eta horiek kontatuko dute zertarako etorri garen gaur. Zuekin egotera 2 orduetan gutxi gora bera. Iraia, alan, nahi duzuenean. Nahi duzuen modu. Prestatu ditu jolas batzuk, euskararen erabilera indartzeko. Eta, jolas batzuekin batera ere bai, zenbakiekin eta bat. Hiztegia aberaztu nahian etorri dira, hizkuntza, nola erabiltzen dugun ikastolatik atera arte, demostratuko dugulakoan, eta horrez gain, ondo pasatzea zuekin batera. Oso eskarrak dira. Oso eskarra dira? Oso ondo. Ai hori bat gizein zenbakia den, 3! Hori da 3? Ez da 3, zein da ba? 13! 13! Bi! Oso ondo! Venga, ba! Hola! Hola, pizatu mat? Ui! Oso ondo, lurrean eta hurrengoa! Oso ondo, venga! Kaina! Venga, oso ondo, langile horiek! Haude! Opa, neskapila! Eta bakarrik batekin ez dagoela arazorik, Oso ondo! Oso ondo! Desmaizu forma gehiago, Aldatu, hori da. Hartu beste bat. Zer izo garbitu? Kontuz zua erarekin... Totalea eta euskagu sortzea bezki. Zikina, entzela zara.